Araba eta Bizkaiko bizilagun gehienek hemendik ateratzen den urarekin garbitzen dute bere burua eta hemendik edaten dute. Uribarri Ganboa, Urrunaga eta Albinako ura da. Urtegi sistema hau hasiera batean argindarra sortzeko eraiki zen. Gaur egun ordea, Bilbo handiko eta Gasteizko egarria asetzen dute. Zadorra ibaia autonomia erkidegoko uremari handienetakoa da. Bertako urtegi sistemak uholde arriskua kontrolatzen laguntzen du, ura eremu populatuenetara abiadura eta altuera txikiagoz iris dadin. Ur horren kopuru handi bat Kantaurialdeko isurira pasarazten dugu, Arratiako Undurragako urtegira, Bilbo handira ura eraman ahal izateko. Urtegi sistema honek beraz 3 erabilera ditu. Herritarrontzako ura, argindar ekoizpena eta uholdei aurre egiten laguntzeko. Ez da erraza izan erabilera horien arteko orekari eustea, urteetan eztabaida sutsuak izan dira. Gaur aldiz, 3 erabilera horien arteko oreka bermatzen duen ituna dago indarrean. Hortaz, euri garaietan ahal bezain bertze hurbiltzen da. Baina leku hauzten da urtegiak ezusteko euri kopuruari eus diezaion aurre ikusitakoa baino gehiago botatzen badu. Argindarra ekoizteko askatuko den ur kopurua bildutakoa eta Arratiara desbideratu beharrekoaren araberakoa izango da. Ur gutxiago dagoenean, uhateak gutxiago irekitzen dira edo erabat itxi, ibaiaren emari ekologikoa beti ere bermatuz. Horretarako guztirako, jakina, eraginkorrena, guk guztiok uraren eskariarekin zentzuz jardutea da. Ez gehiago eta ez gutxiago.